Kaixo, ongietorriak Aiara komunikabideko emanaldi berezi batera, gaurko zuzenekoa arespalditzan da, Aiarako jaietan, San Prudentzio jaietan hain zuzen, gaur, 2 minutu barru, bueno, printzipioz hori da asmoa, ordutegian jasotakoa, 2 minutu barru hasiko da Aiara dantza taldearen pregoia, gero, udaletxe zaharraren balkoitik izango dugu txupinazoa, Aitor Azpuru txupineroaren eskutik, Aitor Azpuru gona, ez ni, eta, bueno, ikus dezakezuenez, bueno, orain daude probak, soinu probak, geroz eta jende gehiago biltzen ari da, ziurrenik asko aiararrak, beste batzuk ere amurrioarrak, ze ume pilo batzen ari da hemen geroko Aiara dantza taldeko dantzaldirako, eta esan bezala naiz eta eguraldia oso egonkorra ez izan, nahiko aldakorra, atera da gaur eguraldia, izan dugu euria duela gutxi, bueno, jende nahikotxo biltzen ari da, bai hemen, pregoia entzuteko, zein, bueno, prestatu duten egunean dantzarako. Eta gogoratuko dizuegu, gaur, esan bezala, 7:04 gutxitan, printzipio, 7:04 gutxiak dira ja, 7:04 gutxitan hasiko dela pregoia, Aiara dantza taldeko pregoian, gero 7:00 izango da txupinazoa, esan bezala, balkoitik, eta 7:00 Aiara dantza taldearen emanaldia izango dela, dantzaldia, han, printzipioz, eguraldiak laguntzen badu. Suposatzen dut, eguraldia okertuz gero, hemen egingo dutela. Eta gauean, badaukagula, bueno, gauean, oraindik ez dago izango, txaranga agertuko denean, txaranga etorriko da 8:00 eta kale jira egingo du, eta 11:00 aurrera izango ditugu Akerbeltz, uste dut ja, Aiara aldean toten bat direnak Romeriaren esparruan, eta gero DJ Markelin. Hau ez da, Aiarako jaiek eskainiko diguten egitarau bakarra, bihar ere eta etzi ere, nola ez, etzi San Prudentzio egunean, izango ditugu ekintzak, esaterako bihar larun batean, izango dugu, bueno, ohiko urteko txirrindularitza lasterketa, Jesus Isaziren omenez, 11:30 ordubiak arte aurrentzako parkea, 12:00 aurrentzako tailerra, eta 12:00 ordu batak arte ez arespalditzan, baizik eta kesan, izango ditugu bola jaurtiketak, ordu batetan San Prudentzioaren omenezko mesa, ordu bat erdietan nagusien bazkaria gero girotuko du, bueno, otegi musikariak, eta 6:00 lauretatik 6:00 arte berriro umeentzako parkea, 6:00 8:00 kesan berriro bola jokoa, eta 7:00 umeentzako, eta bueno, familia guztientzako ikuskizuna, Zaiborren eskutik, eta 11:00 aurrera, bueno, nik uste dut, aurtengo eskaintza, musika eskaintza deigarriena, dela Kaos Etiliko, aguraingo talde honen itzulera, eta ordu batetan DJ Aiara, berez, izango direla Aiara eta Amurrioko DJ-ak, dardarako kideak, hemen egongo direla musika eskaintzen. Eta igandean amaitzeko, eguraldia laguntzen badu, izango dugu, nahiko egitarau potentea, 10:00 sake txapelketa, 10:30 txistularik alejira, Luia Ondoko txistulariak hain zuzen, 11:00 eskualdeko produktuen azoka, 12:00 danborra da, Etxaurren ikastolako umeekin eta zenideekin, familiekin, ziurrenik hau beteko da, hoi den bezala danborradarekin, ze ez dira bakarrik etorriko Aiarako umeak, baita Okondokoak ere, ze hor Etxaurrenen ikasten dute, 12:30 zapiak margotzeko tailerra,
12:30 emakume herri kirolen erakustaldia, baina emakumezkoa, ze emakumeen eguna bada ere igandea, eta bueno, Euskal Herriko emakume kirolariak izango ditugu. 5:00 emakumezkoen artzikirol erakustaldia, 7:00 ja ohitura bilakatu den Patxi Perezen dantza plaza, eta 8:00 Odolki Jana, eta 8:30 amaitzeko Kastania Heavy Nobel musika taldea izango dugu. Talde honek Occitaniako folka ekarriko digu Aiarara, eta bueno, ikus dezakezuenez nahiko egitarau potentea daukagu. Esan bezala, hemen geroz eta jende gehiago batzen ari da, eta bi kontu gogoratu nahi ditugu jai hauetan. Alde batetik, edozein eraso matxista ikusiz gero, badago protokolo bat, horri aurre egiteko, hori salatzeko, baldin eta bada, eraso arina nolabait izatearren, badago protokolo bat, pertsona erasotzaileak utz dezan bere jarrera, eta baldin eta eraso larri bat bada, badago protokoloa ere, bereziki erasotua hartatzeko eta laguntzeko. Bi kasuetan, gomendagarria da joatea, jotzea, txosnara, eta han salatzea, gertatzen ari dena, eta babesa bilatzea bertan. Bestalde, gogoratu nahi dugu, Euskalgintza Kontseiluak eta eskualdeko udal guztiek, salbu Amurriok eta Arakaldok, bultzatzen dutela Euskara jaiak, Euskararen aldeko kanpaina, Euskaraz gozatzeko jaiak, Euskaraz mintzatzeko jaietan, eta ikus ditzakegu hemen pankarta bat dagoela hor balkoi zaharrean, banatzen ari dira pegatinak, eta kasu honetan, beti bezala, Euskaldunon ardura da, Euskaraz mintzatzea, eta jaiak Euskaraz gozatzea. Eta ikusi dezakezuenez, geroz eta jende gehiago, biltzen ari da hemen, momentuz badirudi apur bat atzeratuko dela txupinazoa eta pregoia, baina, apurka badoa aurrera. Hor dauzkagu, adin oroko baditugu umeak, plazan, baditugu nagusiak, baditugu gazteak, eta, nola ez, Aiara dantza taldeko kide ugari. Eta hurbiltzen bazarete ona, sumatuko duzue, badagoela airean, badago etxaurrenik astolako txosnan, badago plantza jotazu, badaude bere kideak txosnan zerbitzatzen, eta jai giroa apur bat geroz eta nabariagoa da, esan bezala, jendea pilatzen ari delako, jendea ari delako, taldetxoak sortzen ja, hitz egiten, eta bakarrik falta da, esan bezala, pregoiaren unea, hemen ikusten ari gara, Marina Iturrate, Aiara dantza taldeko kidea, eta berak irakurriko du pregoia, berarekin doa Aitor Azpuru ona, ez ni, eta Aiara dantza taldeko beste bikide, eta suposatzen dugu, laster ekingo diotela pregoia irakurtzeari, alkateak gonbidatzen ditu igotzera, eta, suposatzen dugu, orain igoko direla pregoia irakurtzera, jendea nik uste dut, oraindik ez dela ohartu, hor daudela pregoilariak, eta hemen daude txosnaren inguruan, baina suposatzen dugu berehala, pregoilariak igo bezain jendeak buelta emango duela eta begiratuko duela oholtza, ze oholtzan printzipioz irakurri behar dute pregoia, iaz bezala, eta oraindik ere jendea heltzen ari da, ziurrenik jende gutxik espero du ekitaldiak bere orduan hastea, bai hau zein txupinazoa, baina hor daude jadanik pregoilariak eta txupineroa igotzen, suposatzen dut mikroa hurbiluko direla, bai, eta laster
ekingo diotela irakurtzeari. Irakurtzen duten bitartean, utziko dugu isiltasuna, euren mezua jasotzeko. Mila esker aurtengo pregoirari izendatu gaituzuen hori. Ohore bat da guretzat egiten dugun lanaren aitortza jasotzea, hain berezia den urte honetan gainera. Esker honenak ere, modu batean ala bestean, dantza taldearen parte izan zareten eta zareten guztioi. Eskerra unik, bihotez. Zergatik Aiara dantza taldea, galdetuko diozue zeuen buruari. Taldearen sorrera udalerri honetan izan zen, Zuhatzan hain zuzen. Sorreratik, bertako dantzari asko pasa izan dira taldetik. Eta gaur egun ere oso garrantzitsua da taldearentzat gure partaidetza. Bitxikeri moduan, aipatzekoa da, 25. urteurrenean, Aiarako herri guztietan dantzatzearen erronka izan genuela, eta lase egin genuen. Hortaz, bai, Aiara dantza taldeak Aiarako herri guztietan dantzatu duela esan dezakegu. Eskerrik asko, gaur egun gurekin kontatzen duzuen guztioi ere. Ederki pasatzen dugu zuen herriko jaietan dantzatzen. Amaitzeko, suzidia noiz piztuko zain gauden honetan, jai berdintzaleen, parte hartzaileen eta herrikoien alde egiteko gonbitea luzarazi nahi dizuegu. Bete ditzagun kaleak errespetuz eta bizitasunez. Margo ditzagun ingainak euskaraz eta goza dezagun gure ondare eta kulturaz. Aiara dantza taldeko kideok jai zoriontsuak opa dizkizuegu. Hasta dilla jaia, gora Sanprudentzio! Aiara go! Gora Sanprudentzio! Aiaretxe! Aiaretxa! Gora Sanprudentzio! Gora Aiara dantza taldea eta gora euskal kultura! Hori izan dugu Aitor Espururen mezua, jai euskaldunen alde, eta bueno, orain suposatzen dugu apurka igoko direla balkoira, txupinazoa jaurtitzera, hurbiluko gara gu ere balkoira txiri-txiri, apurka sartuko gara hemen ja jende nahikotxo bildu da, orduan sartuko gara hemen jendearen artean, ea egiten diguten tartetxo bat. Eta hemendik, bueno, hemendik ja ikus daiteke zuziria. Eta, bueno, soilik itxaron behar dugu agertu arte txupineroa. Txiri. Eta, bueno. Bagoaz gu ere zera ikustera.
izan dugu txupinazoa, eta orain daukagu hor alkatea txampan botila bat irekitzen. Eta zera, laster, suposatzen dut, zera gehiegi luzatu gabe, Aiara dantza taldeak dantzatuko duela hortxe bertan. Badago jende pilo prestatuta inguruan, eta gogoratuko dizuegu nahi baduzue, zein den gaurko egitaragua dela orain Aiara dantza taldearen erakustaldia. Gero, 8:30 izango dugu txaranga, eta 11:00 aurrera alde batetik Akerbeltz erromeria taldea, ja eskualdekoak direla esan dezakegula, hemendik jotzen dute oso maiz, eta azkenik DJ Markelin. Orduan, gogoratu ere, gomendagarria dela erabiltzea Aiarako udalak eskaintzen duen autobus zerbitzua, doakoa dela, orduan aukera duzuela etortzeko eta gero etxera itzultzeko autobus zerbitzu hori baliatuta, esan bezala doakoa da, ez da beharrezkoa aurretik izena ematea, soilik erabili behar da. Guk baditugu hemen eskura Aiarako udalak berak banatutako aldizkariak, eta bertan nahi baduzu esango dizuegu zeintzuk diren ordutegiak. Ekimen interesgarria da hau, ze nolabait ekiditeko istripuak edo estutasunak, esan bezala, 8:30 ateratzen da Artzinegako autobus geltokitik, gero Jantenora joaten da, handik Menagaraira, gero Ibaguenera, eta azkenik Arespalditzan du geltokia. Herri horietan guztietan aukera izango zuen hartzeko. 9:04 Laudiotik abiatzen da autobusa, gero Luiaondon egiten du geltokia, handik Murgara eta Murgatik Arespalditzara, eta amaitzeko 10:00 baduzue autobusa ere Amurriotik, bus geltokitik, Arespalditzara. Eta itzultzeko aldiz badauzkazue 4:00 autobusak Arespalditzatik Ibaguen, Menagarai, Janteno eta Artzinegara, 5:30 Arespalditzatik Laudiora bidean eta artean Murgan eta Luiaondon gelditzen da, eta azkenik 5:00 gutxitan Arespalditzaketik ateratzen dena eta Amurrion bukatzen duena bere ibilbidea. Nahikotxo jende batu daia danik, batzuk pilatu dira erakustaldia izango den tokian, eta beste batzuk, han hemenka daude, eta nahi baduzue, bide batez gogoratuko dizkizuegu bihar eta igandeko egitarauak, hemen ditugu Aiarako udalak berak banatutako aldizkarian, badaukazu ere nola ez Aiaraldeko aldizkarian egitarau osoa, bihar 11:00 esan bezala Jesus Isasi Memorialaren txirrindularitza lasterketa, kadeten proba da hori, gero 11:30 aurrentzako parkea, 12:00 aurrentzako tailerra, 12:00 ordu batak arte bola jokoa, baina ez Arespalditzan baizik eta Kexan, eta ordu batetan San Prudentzioren omenezko mesa, eta ordu 2:30 nagusien Baskaria. Goratu behar da, nagusien Baskarian parte hartzeko jadanik aurretik eman behar dela izena, orduan azken unean ez dela posible agertzea. Baskaria ez da soilik Baskaria, badago ere musika giroa, eta 6:00 berriro, 4:00 itzuliko da berriro aurrentzako parkea, 6:00 arte, 6:00 8:00 bitartean izango duzue berriro Kexan bola jokoa, 7:00 familia guztiarentzat badago Zaiborren ikuskizuna, eta 11:00 ziurrenik musika esparruan ekintza ez dakit interesgarriena, baina bai deigarriena Kaos Etilikoaren kontzertua, eta Oguraingo taldearen ostean DJ Aiara printzipioz Dardarako kideek osatutako bikotea.
baina kasu honetan, suposatzen dut ez dutela jarriko reggae musika, baizik eta beste musika mota, ez dut uste sound sistema izango denik. Eta azkenik, igandea da berez San Prudentzio, eta igandean izango dituzue egun osoko ekimenak, musika, ohiturari lotutakoak, esaterako 10etan sake txapelketa, 10 Luiandoko txistulariak izango ditugu hemendik kale jiran, 11etan eskualdeko produktuen azoka, 12etan danborra da, Etxaurren ikastolako ikasleen danborra da, ikasle eta familien danborra da. Gogoratu ez dutela parte hartzen soilik Aiararrek, baita Okondoarrek ere, ze Okondoarrek ikasten dute Etxaurren ikastolan. 12etan zapiak margotzeko tailerra ere umeentzat. Eta ordu berean hasiko da emakumeen herri kirol erakustaldia. Euskal Herri osoko emakumeak etorriko dira, disiplina ezberdinak lantzeko eta erakustaldia egiteko. Eta 5etan hartzikirol erakustaldia ere emakumeena. 7etan hasiko da Patxi Perezen ohiko dantza plaza, eta 8etan odolkian herrikoia, eta amaitzeko, horrekin bukatuko dira ospakizunak, aurtengo edizioari dagokionez, 8etan Kastana, Ebi Nobel, Oksitaniako taldea. Eta hori entzungo ditugu Luiandoko txistulariak. Bueno, eta Luiandoko txistularien abesti honen ostean, amaituko dugu zuzeneko emanaldia. Gogoratu oraintxe bertan, laster, hortxe bertan, udaletxe zaharraren aurrean, hasiko dela Aiara dantza taldeko dantza erakustaldia, baina jadanik badagoela jende nahikotxo, kuadrilletan, jaia gozatzen, eta guk gaurkoz eta aurtengoz, agurtuko ditugu San Prudentzioko jaien zuzenekoak, hurrengo urterate, espero dugu. Eta gogoratu, asteburu osoko egitaragua duzuela, gogoratu euskaraz egitea, gogoratu edozein eraso matxistaren aurrean txosnara jo salatzeko, eta gogoratu bereziki ondo pasatzea. Hurrengo urterarte.